Aurtengoan ere, Euskal Herriko bideak zeharkatuko dituen bizikleta itzulia prest dugu. Luso eta Gernika batuko ditugu orain presoak Lemapean. Bizikleta itzulian parte hartzeko, informazio guztia sare.eus web orrialdean duzu. Zer egin behar duzun? Erraza da. Bertara sartu, klik egin eta bertako galderei erantzun. Hainbat aukera dituzu. Itzulia osorik egin, Lusotik Gernikara. Gustokoen duzun edo bekien datorkizun etapa aukeratu, bakarra edo bi etapa. Aukerak hauek dira. Uztailaren 19an Lusotik Zarautzera. Uztailaren 20an Zarautzik Lekeitiora. Eta uztailaren 21an Lekeitiotik Gernikara. Itzulia egin ahal izateko, gomendioak ere sareren web orrian topatuko dituzu. Errepideko edo mendiko bizikletarekin etorri. Kaskoa, lotarako zakua, toalla eta dutxarako txakletak ez aztu. Motxilak furgonetan eramango ditugu lasai. Garrantzitsuena kirolapur bat egin eta ondo pasatzeko gogoa. Oraindik ez duzu izena eman? Ez galdu denbora gehiago. Sartu sare.eus web orrira eta egin zira aukera.